Gaur, ikasle langileok Hego Euskal Herriko eziguneak paralizatu eta kaleak bete ditugu hezkuntza sistema sozialistaren aldarripean. Naiz, inposizioen eta negozioen hezkuntzari ez esateko. Desmobilizazio eta despolitizazio garaiotan beharrezkoa ikusten dugu lan politikoa egitea. Eta horretan ibili gara aurre kanpaina osoan zehar. Gaur, horren fruitua jaso ditugu. Ia 200 hezigune paralizatu eta ikasleak atera ditugu Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Dena dela, gogor salatu nahi dugu zuzendaritzek jarri dizkiguten trabak lan politiko aurrera emateko momentuan, eta batik bat EHUk zabaltzen ari duen mamu diskurtsoa, alegia. Ultraeskuinak bezala diskurtso bat ari edatzen ikasle talde txiki baten baitan eskutatu nahi analde batetik polizia kanpusera bialtzen duela ikasleak jipoitzera, mehatxatzera eta identifikatzera, eta bestetik Israelekin dituen akordioak ezkutatzeko. Azkenik, militantzian eta mobilizazioetan oinarritutako politikan berrestu gara gaur. Izan ere, politikariek enpresarien hezkuntza eredu gero eta miserableagoa kudeatzera iristen dira soilik. Horren aurrean, guk independenteki antolatzen jarraituko dugu, eta beraz, greba ostean antolatzen jarraituko dugu.